Dantzaz dantza aurrera goaz eta hau ziztu bizian dagoeneko azken 3 bikoteetan gaude eta. Bai, alaxe da. Eta ondoren ikusiko dugun bikotea, gaztea da, baina oso gaztetatik, umetatik esan liteke, hasi zela dantzan 4-6 urte buelta horretan hasi ziren biak ere dantzan. Elkarrekin bikote bezala 2013 geroztik ari dira, baina esan bezalaxe, dantzarekin lotura estua oso txikitatik dute. Bergaratik datozkigu, Jaun Andreok, arditzagun txalo bero batez, Julen Murgiondo eta Saioa Galarraga. Saio eta Julen Bergararrek fandangoa eskaini digute, eta izaro, aurreko bikoetekin bezalaxe, hauei dagokienez, jantzei buruz ere badugu aipamenik, ez da? Horixe da, bai, Julenek, hain zuzen ere, Baionan eta Arrasaten aurkitutako jantzi originalen kopiak daramatza, eta saioarenak berriz, Maria Eulalia abaituaren argazkietan agertzen direnen kopia dira. Oiesek, Julen eta saioaren jantziei buruz, esan dezakeguna, arnasa pixka bat hartzeko beta eman diegu bitartean, eta orain bai harinerako prest egon behar duzu, ezta? Aurrera bikote!